Aurrikuspenak bete doguz, guk batez be lau lan hildotan lan ingura gendun, alde batetik sormena sustatzea, plazak eskaintzea, edabideekin lan egitea eta transmisioa landutea. Adibidez, goizetan ikasleekaz egin dugun lanak emaitza oso onak emon deitu, eta oso saio laburrek izin dire, bai ikasleko oso ondo hartu deitu ez. Lesaldi institutotik garrantzitsu ikusten dugu ikasleak olako ekintzetan parte hartzea eta ikuste haurik bai euskaraz bizi algarala eta euskara eskolatik aparte bai beste arlo batzuetan presente dauela eta euskaraz bai sortu aldogula eta euskaraz bizi algarala. Orduan ikusten dugu garrantzitsua parte horretatik eurek be animatzea eta parte aktiboa bultzatzea. Sormena superbotere bat da. Persona guztiak daukagun ahalmena gauza barriak asmatzeko. Eta Galdakon egiten da moduen, hau bakarka baino sozialki antolatut egiten bada sormene modu gauzat, pentsa izu zelako potentzia daukagu, pertsona bakoitzak eta alkarregaz, gauza barriak asmatzeko, eguneroko bizitzan eta bida sozialean. Adibidez bizitza soziala oso mugatua daukat eta honek aukera eman dit tarte honetan hemen egoteko, dohainik ikusteko gauza bat, eta benetan disfrutatzeko, gainera euskeraz, gauza batzuk niretzak arrotzak direnak, eta benetan deskubritu dut mundu berri bat. Eta uste dut etorkizunean aukera balego honekin jarraitzeko ziur aski jende gehiago gerturatuko litzatekela. Ulertzen dut lehenengo urte hau batzuentzat, arraro, ez dakite aurkituko duten, baina nik animatzen ditut. Eta uste dut, behar duen balioa eman behar diogula. Iruditu dina eta ekimen honik bizitasun handi emoten dutxiela, eta euskeraz diren ekimen atien ez bebai, importantea da Galdako moduko herri baten holakoak egotea. Txetorri gara komentetan, igual, astebarruko ekitaldi, astebarruen jendea dago beste errollo batzuetan. Eta behar bada igual, eguena bariku zapatu, apur bat luzatu asteburuak, eta igual alango, guretzat edo niretzat behintzat perfecto egonda. Eta gainera, era askotako ekitaldiak, era desberdinetakoak eta hori, eta orduen niri guztu binata. Baina igual hori, astelen asteazkeneko hori, jentea ez da egon. Pandemia egoera honetan neurtzea lana oso gatsa dala, ez? Ez dakigu jentea segaitik etorri daiteken gehiago edo gitxiago. Askotan komentatu izan dugu gure inguruan bazela beharrezkoa horrelako jaialdi bat, horrelako ekimen bat sortza Galdakon, eta oso pozik azkenean argia ikusi duelako horrelako proiektu polito batek, eta espero dugu luzaro joatea. Pega bat ataratzearen, jentea ez dela enterau, igual publizitate behik gehiago, hori emoten dago, impresioa. Pena bada, ze oso ondo egonda eta batzutan ekitaldietan jente gitzi, baina bestela joango da sendotzen, urte ez urte. Ederra izan dago. Eta gero ikusiko dugu, hau amaitzen danean igual berakada bat eukiko dugu. Baina bai, oso interesgarria eta behar zana. Birritan etorren naiz, gaur bigarren eguna, espero dut egun gehiagotan ere etortzea, eta orain gauden egoeran horrelako gauza bat egotea herrian, oso aberasgarria iruditzen zait, eta gainera sormenaren inguruan bada, hobeto, eta jende guztia animatzen dut horrelako gauzetara etortzea. Eskertzekoa da, eta egunero gitzie horrelako saioak eta interesgarriak eta politak, barre egin duguzenak, ondo pasatu izan duguzenak, musikaldetik, antzerki aldetik, literatura aldetik. Oraingoz esan dezakeguna da oso pozik gauzela, reperkusio mediatiko handia eduki du, bai Bizkaia mailan eta Euskal Herri mailan medio askok jarraitu dute sormene, eta espero dugu hurrengoetarako herrian ondino ezagunagoa egitea eta ikusleak gero eta gehiago etortzea. Ereiten hasi gara, nik uste dut asko gehiago parte hartu behar dugula, ereite honetan, ez? Galdakaoko kulturgintzaren ekosistemako eragile gehiagoren gana iritsi behar dugula, euskalgintzako eragile gehiago parte hartu behar duela sormenen, ez bakarrik ikusentzule moduen, esan gure dutena da, danean, ez? Egitaragua pentsetako eta egitarauari buruzko ekarpenak egiteko, Galdakaoko sortzaileek hemen bere lekua eukiteko. Ikaragarri ederra iruditu zitzaidan Galdakaok ematen zuen eskaintza kulturala.
Ze ez dagoenez orain ezer, eta herrietatik ezin gara mugitu, ni gaur etorri naiz pozarren Galdaka ora. Eta gainera hemen atean sarrera erostera, kotxea erdi botata, eta esan didate doainik dugula. Osea, aurrera Galdakao.